etortzeko aukera eskaintzeagatik eta ura batetik, ura muga proiektuak adierazten du, ura batetik eta muga bestetik, muga ere tokiko hitz oso garrantzitsua izan da eta oso ongi adierazten du zer egin nahi duen. Mugako ur honek gure eskualde guztiak zeharkatzen ditu, ez du lurraldetasunik ezagutzen. Eta, bueno, berta ere kudeaketa ezinbestekoa izango da, haren egoera ahalik eta onena izan dadin eta modu jasangarrian erabili ahal dezakegun. Guk hemen Nafarroa, Euskadi eta Akitania Berria ordezkatzen ditugu eta azpimarratzen dugu bertako instalazioek, bai Urdazubin, bai Urdatzen, bai Txingudiko eta uretan egiten diren araztegi eta instalazio horiek ez dutela lurraldetasunik. Bertan garrantzitsuenak ingurumeneko interesak dira eta uraren interesak berak dira. Eta edateko urari dagokionez ere elkarrekin ekintzak aurrera egin beharko ditugu hornidura hori bermatu ahal izateko zentzu horretan uramugak jarduera ezberdinak beharko ditu, gero sartuko gara horren xehetasunetan eta emaitza beharko ditugu eskualde guztien gobernantza on hori sustatu ahal izateko. Horretarako lankidetza ezinbesteko izango da uraren ziklo osoan zehar. Azken batean esan behar da guztiok garela proiektu honen onuradun eta baita ingurumena bera ere eta bertako herritarrek arazketa eta saneamendu teknikarik onenak izango dituzte eskuragarri eta ahalik eta hobekien kudeatuko da gure ur emari hori klima aldaketak esparru guztietan eragiten duen momentu honetan eta klima aldaketa aipatzea ezinbestekoa da izan ere gure kezka nagusietako bat horixe da une honetan. Gogoratu behar dugu, azken 2 urte hauek erregistroak egin direnetik 5 lehorrenak eta beroenak izan direla. Eta izan dira, hilabete batzuk, eta gaurko egunak ere badirudi kontrakoa dioela, ez da, non euri emari handia dugun, eta bueno, batzuetan udaberrian ere izaten dugu ur emari nahikoa, baina hala eta guztiz ere ezin dugu errealitatea ukatu, datuak hor daude eta erakusten dute gure ur erreserbak gero eta luzaroago egoten direla une kritikoetan eta gero eta lurralde gehiago esaten dietela. Badirudi gure lurraldean ez genukela olako zailtasunik izango, baina badaukagu gaur egun. Izan ere klimak ez du mugarik ezagutzen eta mundua globalizatuta dago gaur egun. Amaitzeko esan, atsegin handia dela guretzat ikustea ura mugak muga guztiak gainditzen dituela eta elkarlanean ekingo diela gure erronka handiei lankidetza sustatuz eta auzotasun onaren eredu izanez. Eskerrik asko Nafarroako gobernuaren izenean. Eta espero dut bai jardunaldi hau, bai proiektu hau ere oso emankorrak izango direla. Mila esker. Bueno, mila esker, lauei, eta ja sarrera eginda, askoz gehiago saiatuko gara uramuga proiektua ulertzen, bertako adituekin, beraz, deituko ditut onera jartzera, Leire Zubitur, Txingudi Zerbitzuakeko gerentea, Severine Salgado, Inbertsio ondare eta plangintzako zuzendari ordea, Euskal Herriko aglomerazio erkidegoko ur, itxasertz eta natura inguruneko zuzendaria da Severine. Eta azkenik, Jose Txerrez, Europako proiektuetako teknikaria, Nilsako operazio eta mantentze sailean. Beraz, norke kizeki bako manze? Muy bien, osondo. El mando para...
Está bien, sí. ¿Está bon? Vale. Buenos días a todos, bonjour a tous, egunon eta ongi etorri denoi. Bueno, pues ya estamos aquí. Técnicamente Iritsi gara, azkenean hemen gaude, eta orain zertzelada batzuk emango dizkizuegu agertuko dugu zein diren bertako gaiak. Soinu txarra iristen zaigu, sentitzen dugu, ez dakit interpretazio zerbitzuarekin jarraitzerek izango dugun, izan ere oso baxua da soinua. Eta ez zaigu ondo iristen interpretazio zerbitzua eman ahal izateko. Orain bai, eskerrik asko. No, ya está. Bai. Hau itzali behar dugu. Ahí, aquí. Bueno, esto voy a ir bastante rápido porque ya lo han comentado. Arin joango naiz, izan ere gai batzuk eta puntu batzuk dagoeneko aipatu dira, eta ez gara hutsetik hasi proiektu honetan, aurretik ere izan ditugu lankidetza ugari, eta orain zertzela batzuk eman nahi dizkizuet Poktefa proiektu ezberdinen inguruan, izan ere asko izan dira, eta orain pauso bat aratago goaz, erronka bati erantzun behar diogu, eta hemen gauden lankideetako askok, dagoeneko badugu esperientziarik lankidetzan, eta aurrera goaz, orain arte bide bat egin dugu, ez da inkaskarra izan antza, eta orain mantendu egin behar dugu bide hori. Hemen proiektuetako batzuk agertzen dira, ez dira denak, batez ere Poktefa proiektuak adierazten ditut pantailan. Zein dira Uramuga proiektuaren helburu nagusiak? Finantziazio bat jaso dugu, izan ere deialdiari erantzuteko aukera daukagu, bertako 2021-2027 ekitaldiko 2. helburu politikoan. Uran zentratzen da proiektu hau, eta ura kasu honetan ura bazter guztietara iristen da, denari heltzen dio. Eta hemen gure helburua da azpiegituretan zentatza eta baita uraren ziklo integrala bermatzea mugaz gaindi. Eta bertan baliabide guztiak kontuan hartu behar dira, baita ekosistemen baliabideak ere. Esate baterako gure hondartzak, horiek dira gure baliabideetako bat, guk udan hondartzaz gozatzen dugu, baina bertako ekosistema mantentza ezinbesteko izango da, ura ere eta uraren kalitatea ere egokia izan dadin. Zentzu honetan uraren kudeaketarako erakunde ezberdinek parte hartzen dute, honek indarra ematen dio honi, eta aipatu badirela arrakasta kasu batzuk ere orain arte, Urdatx eta Ainoa artean hor badaude, eta baita Txingudiko badian ere egindako ekimenak oso emankorrak izan dira. Partzuergoa da daukagun indargune nagusietako bat, 9 kide gaude bertan. No, perdón, 12 socios, de los que 9... 12 bazkideietatik 9 daukagu finantziazioa, hor dago bertako Euskal Herriko hiribildua edo mankomunitatea, Txingudiko zerbitzuak, Nafarroako infrastrukturak, ni enpresa horretatik nator, eta geu gara hemen proiektu buru, eta horrez gain beste 5 udalerrik ere parte hartzen dute Bidasoa inguruan Nafarroan. Eta beraz, denen artean Bidasoa ibaia estaltzen dugu. Hau baita gure proiektuaren indargune nagusietako bat. Balkarlos ez da zuzenean proiektuan sartzen, baina bertako alderdi tekniko batzuk eskatuta, kontuan hartzen dugu, gero ikusiko dugu. Eta badaude beste 3 bazkide ere, finantziaziorik ez dutenak, baina Partzuergo barruan daudenak eta ezinbestekoak direnak. Hor daude, Kantauri mendebaldeko urak, Agence de l'eau ere, Pirineo Atlantikoetatik, eta baita uraren Euskal Agentzia bera ere. Zein da gure finantza esparrua, hemen dauzkazue zenbakiak badakigu dirurik gabe ezin dela ia ezer egin, eta finantziazio honek ekarriko digu euskarria guk egingo ditugun jarduera hoiei. Hemen badago desorekarik, izan ere Frantziak dauka bertako aurrekontuaren zatirik handiena, eta hemen dauzkazue horren 100%.
por comentar, parte de... Hala ere, aipatu behar da, Frantziako ikerketen gehienak, bertan aztertzen dituztela zein diren Espainiako zatian dauden baliabide horiek eta zein den edateko gura ere. Azken batean dena ez da dirua, lankidetza ere ezinbestekoa da, eta hemen daukazue nola banatzen den aurrekontu hori bertako kide guztietan. Zeintzuk dira erronkak, 3 erronka nagusi dauzkagu. Batetik lurraldetasuna, iruditzen zait hau dela garrantzitsuena, eta hemendik abiatzen da dena, izan ere, bertako erakunde guztien kooperazioa sustatu behar da, uraren zikloan, eta gobernantza partekatu horretan hobetu behar dugu, bai saneamentuan, bai horniduran ere. Hori guztia ondo egiten badugu, hurrengo erronka nahiko erraza izango da. Hurrengo erronka ingurumen erronka da, eta bertan ur masa hoien egoera ona lortu behar dugu, horixe aipatzen da, eta honek bertako ekosistemen balioa besten lagunduko digu. Izan ere gure ekosistema horiek balio handikoak dira, Txingudiko badia ezinbestekoa da, Natura 2000 sareko kideetako bat da, eta gainera, berran zailtasun ugari daude, izan ere bertako ekosistema oso zaurgarria da, eta horrez gain, bera da, guk daukagun baliabide nagusietako bat, bai ingurumen baliabide, bai turistikoa ere, izan ere bertako hondartzak, bertako arrantza ere, uraren kalitatearen araberakoak izango dira. Eta honekin lotuta daude ekosistema guztiak, hegaztiak, eta abar. Azken batean ekosistemak denak bat egiten duelako, eta bertan gobernantza on bat ezinbestekoa izango da. Horiek dira dauzkagun 3 erronka nagusiak, eta aurrera egin nahi dugu bertan jakinik 3 lurralde ezberdinetan parte hartzen dugula. Eta hori dela gure erronka nagusietako bat. Auzokoak garelako eta aipatu duzuen moduan urak mugarik ez duelako. Proiektuan sakonduko dugu orain, eta badakizue proiektuan bertan oso egitura argia dagoela, eta gauza batzuk aurrera eraman behar ditugula, izan ere proiektu hau zentzuz kudeatuko beharra dugu. Boktefa barruan, jarraibide argi batzuk daude, eta egin behar dugun kudeaketa ere ahalik eta gardenena izango da. Bai administrazio mailan, bai barne komunikazio eta koordinazioan, bai finantzazio kudeaketa horretan, auditoriak egin behar dira, eta bar. Eta ekintza plan bat behar dugu, ekintza plan argi bat behar dugu, eta hori argi definitu behar da, ekintzak zehaztu behar dira, aurrekontua zehaztu behar da, eta bar. Hemen ere, deialdiak eskatzen du, bazkide guzti batek koordinatzen duela barkatu, baina guztiek parte hartzen dutela. Gu proiektu buru gara, nilsakoak momentu honetan, eta gero tokatzen zaigu. Komunikazioa bera ere ezinbestekoa da, izan ere aurrekontu handian dugu horretarako, eta kanpo aholkularitza bat eskatuko dugu bertako bazkide guztientzat. Konpromiso hartu dugu ekintza ezberdinak aurrera eramateko, badakigulako, eta ez dut berezik errepikatu nahi, baina, hau guztia herritarrengana eraman behar dugu, hori izango da zailena, baina gure baliabide guztia jarriko ditugu. Gaur egun badakigu komunikazio gehiegi jasotzen dugula, baina saiatuko gara gure lekua egiten hedabide ezberdinetan. Gaurkoa ere aukera bata, dakizuenez, streaming bidez ematen da gaurko jardunaldia, prentsa horrak ere egin ditugu, eta gure webgunetan ere argitaratuko dugu. Hauxe da Uramuga proiektuaren ekintza nagusietako bat, gobernantzarena. Gobernantza bat ezarri behar dugu, eta, dakizuenez, pauso bat aurrera egin behar dugu, eta alba da 2 ere bai gobernantza komun horretan. Konpromisoa hartu dugu bertako marko juridiko administratiboaren txosten analitiko bat egiteko, bertan kontuan hartu beharko ditugu zeintzuk diren gure joko arauak, horrez gain gobernantza eredu bat ere garatu beharko dugu,
Eta kontuan hartu beharko dugu legediak zer dioen esparru honetan. Esango nuke, legedia nahiko aktiboa dela momentu honetan uraren inguruan, eta horrez gain egonkorra den eta aldean hitza den esparru bat ezarri beharko dugu, eta interesatuten gainerako erakundeei ere bide egin beharko diegu. Eta hirugarren ekintza honetan mugaz gaindiko foro bat ere kontuan hartzen da. Hori CAPB-ko gure lankideek, hau da, hiribilduko gure lankideek bideratzen dute, eta haiek arduratuko dira honetaz. Laugarren ekintza, ja bertan lurran egingo diren ekintzak izango dira eta uraren ziklo integrala kontuan hartzen dute. Bertako hondakinurak eta abar izan ere, bertako bazkide bakoitzak ekintza jakinak zehaztu ditu. Ikerketak egingo dira, diagnostiko egingoa da, azpiegiturare landuko da. Ez dugu azpiegitura berririk sortu beharrik izango. Izan ere, aztertu behar da daukaguna nola dagoen, nola hobetu daitekeen, eta gero ekintza puntual batzuk egingo ditugu hori hobetu ahal izateko. Eta, azterlanak ere egingo ditugu hobekuntza horiek abian jartzeko. Gero, xehetasun gehiagotan sartuko gara honetan. Ekintza hau txingudiko uren zerbitzuak egingo du, KAPek ere badu honen zatietako bat, hau da hiribilduak ere izango du honen zatietako bat, eta guk ere nilsatik badugu hemen zereginik, guk ekintza garrantzitsu bat daukagu, digitalizazioa, jasangarritasuna bermatzea, eta bar, gerora joango gara hor sakontzen, eta 5 udalerriek eta udaletxeek ere izango dute zereginik, eta eskertzen diet izan ere, hemen ezinbestekoa da horretan parte hartzea. Eta bertan, udaletxe hauek konfidantza osoan jarri dute gugan, nilsan dugun harremanetik, eta eskertzen diet, izan ere, horri esker, proiektu hauek. Badago beste atal bat ere, edateko uren kudeaketei eta hornidurari dagokiona. Hau ere oso garrantzitsua da, izan ere Fernandok esan duen moduan gaurko egun honetan, abiarazi besterik ez du egingo proiektua, eta datuek oso argi erakusten dute prest egon behar garela bertan ur eskasiari aurre egin behar izateko. Badakigu hori ezinbestekoa dela, bertako pertsona eta biztanle guztientzat, eta guztiek gogoan izango dugu 2022ko lehorte ura. Badakigu, negua bera ere oso lehorra izan dela eta nahiko larrituta gaude egoera ikusirik. Gaurko egunak atsegin ematen digun ere, ere hiribilduak edo elkarguneak baditu, eskuragarri ur baliabide ezberdinak mugaren 2 aldeetan, udalek ere bai, badakigu prezipitazio ugari jasaten duen lurraldeko udalak direla, baina hori ez da aski. Prest egon behar dugu, datorrela ere, eta nilsatik plataforma digitalak eskainiko ditugu, eta proiektuaren aurkezpenarekin amaitzeko hauxe da guk aurre ikusten dugun kronograma bera. Programa bera proposamenarekin batera aurkeztu genuen, egia da proiektuak nahiko malgutasun eskaintzen digula, baina 3 urte dauzkagu burutzeko, apirilan gaude dagoeneko, eta asko daukagu egiteko. Hemen zehazten dira ekintza guztiak, programa horretan, eta guztiak dira garrantzitsuak, izan ere bertan parte hartzen dugun gehienok teknikari gara, baina badaude komunikazio edatze alderdiak ere eta kontuan hartu behar dira horiek guztiak. Eta honekin amaitzen dut. Arregatatik. Muchas gracias a todos por su atención. Vale. Leire Zubiturrek segituko du eta bera txingudi zerbitzuakeko gerentea, kudeatzailea da. Ahora. Kaixo, egunon guztiei, ondo entzuten zait, ez da? Bueno, algunos ya nos conocen, Servicios de Txingudi es una... Batzuek ezagutzen gaituzu, txingudiko zerbitzuak
Txingudiko mankomunitateko zerbitzua da, eta hori osatu zuten Irungo eta Hondarribiako udalek, 97. urtean, hainbat tokiko gaitasun kudeatzeko ura, hondakinak eta bideen garbiketa adibidez. Lan horiek guztiak egiteko, Txingudiko zerbitzuakek 80 langile biltzen ditu, eta uraren zatia zuzeneko kudeak eta bidez egiten dugu, eta 80 pertsona horietatik 5 pertsona gehiago zentratzen dira zerbitzu hondakinen bilketaren kontratuaz edo eta kale garbiketaz. Zerbitzu enpresa horrek 150 langile kudeatzen ditu zeharka. Gure esparru geografikoa Irun eta Hondarribia hartzen ditu eta guztira 70 kilometro karratu edo kuadro dira. 80.000 biztanle biltzen ditu, eta kale garbiketa eta hondakin bilketak 40.500 erabiltzaile biltzen ditu, bai familiak, bai enpresak. Txingudiko zerbitzuaken 3 eremuak, esparruak kudeatzen ditugu, ura, hondakinen kudeaketa eta kale garbiketa, eta gaur etorri gara ona zuei azaltzera zer egiten dugun uraren ziklo integralean. Dakizuen bezala, Txingudiko zerbitzuaken ziklo osoa biltzen dugu, kudeatzen dugu. Hau da, ura hartzen edo atzitzen dugun unetik, Endarako urtegian, urtegia Lesakan dago, kokatuta, Nafarroan. Beraz, ura hartzen dugunetik, eta beste kaptazio batzuk ere baditugu Jaizkibeleko mendian, adibidez, Hondarribian. Ziklo horri jarraipena emateko, hornidura sarera eramaten ditugu, Elordiko etapera, Irunen dago kokatuta, eta gero, hainbat urbiltegi ditugu 2 udalerrietan sakabanatuta, baita. Eta 350 kilometro inguruko ur hornidura sarea. Bestalde, saneamenduari dagokionez, hainbat kolektore ditugu, 500 kilometro Hondarribia eta Irunen banatuta, eta gero hainbat ponpaketa gune ditugu, edo ponpaketa estazio, hoiek danak araztegira eramaten dute, araztegi honetara ekartzen dute ura, eta horiek dira guk kudeatzen ditugun instalazioak Txingudiko zerbitzuaken. Txingudiko zerbitzuakek izan duen esperientziari dagokionez, mugaz gaindiko lankidetzaren arloan. Kontatuko dudan lehenengoak ez dauka urarekin lotura, baina interesgarria iruditu zaitze. Uraz gaindi, uraz aparte beste hainbat gauzak lotzen gaituzte. 2003 urtean, ni ez nintzen hemen lanean oraindik, baina hitzarmen bat sinatu zen Txingudiko uraken eta Hendaiako udalaren artean, eta hitzarmen horren helburua zen hainbat jarduketa egitea 2 edo 3 udalerrien onurarako. Irun, Hondarribia eta Hendaiaren onurarako, ze hor bazen arazo bat, hondakinekin, eta arazo horri irtenbidea eman nahi zitzaion. Beraz, hitzarmen hori sinatu zen ikusteko ze azterlan, ze jarduketa egin behar ziren instalazio komun bat eraikitzeko, eta bertan hondakina iriko hondakin solidoak tratatzeko. Baina azkenean ez zen ezertan gauzatu. Geroago 2008an, bai, beste lehenengo mugaz gaindiko saneamendu hitzarmena sinatu genuen, eta hor hainbat auzotatik ura jasotzen genuen, Beobi, Irun eta beste auzo batzuetatik, eta Beobian jasotzen genituen hor urak eta gure hondakin urekin batera araztegira eramaten genituen. Hitzarmen hori 2018an amaitu zen, baina 2018an beste baldintza batzuekin berritu egin zen hitzarmena,
jarraipena emateko eta 2028 urtera arte iristeko. A raíz de que nos conocíamos de esos convenios, Aurretik ezagutzen ginenez, hitzarmen hauen arira, mugaz gaindiko proiektu batera gonbidatu dintuzen HBO gurea, esperientzia ere bikaina izan zen, proiektuaren ardatza zen urmasak hobetzea, bai ibaietakoak, bai sorboretakoak, eta guretzat proiektu honi esker hobeto ezagutu genuen gure sareanen funtzionamendua, eredu matematiko batera iki genuen, gero Bidasoako hiri drainatzeko proiektua idatzi ahal izateko. Ura kontrolatzeko hainbat arketa eraiki genituen, eta proiektu berri honekin, uramugaren proiektu berri honekin, jarraipena eman nahi diogu lehendik jaso dugun jakintza horri, ez? Edo hitzarmen mugaz gaindiko HBO hitzarmenari esker izandako jakintza hori zabaldu nahi dugu. Orain, helburua izango da interzeptore orokorra identifikatzea. Ze Txingudiko zerbitzuaken arazo nagusia saneamendua da, eta Bidasoa ibaiaren hurbiltasuna dela eta Kantauri itsasoaren hurbiltasuna dela eta mareek edo itsasgorak itsasberak eragin handia dugugan, itsasgora den bakoitzean, itsasoko ura sartzen zaigu kolektoreetan eta horrek hainbat zailtasun eragiten dizkigu. Alde batetik, araztegi honetan, orain gauden araztegi honetan, sartzen den gatz horrek, kolektoreetan sartzen den gatzak, inhibitu egiten du araztegiko tratamendu hau da ez du hain eraginkor egiten, eta gure helburua da intrusio hori, gatzanen intrusio hori minimizatzea. Gure planteamendua izan da, 3 sonda multiparametriko instalatzea, eta aldi berean beste esperientzia piloto bat jarri dugu martxan, zuntz berezi bat jarri dugu kolektoren barruan, eta horrela, temperatura aldei esker, identifikatu daiteke non gertatzen ari den itsasoko uraren intrusio hori, eta horrela ondo zentratu dezakegu, ondo kokatu dezakegu arazoa non dagoen. Horrekin batera, kamera bat instalatuko dugu ekintza horiek egiteko, eta azkenik diagnostiko horren ondorioz birgaitze lan bat egingo da interzeptore orokorrean. Behobiatik hasita, ze hor konektatzen dira Irungo lehenengo urak, Behobiako auzoan, eta hor konektatzen dira baita ere Frantziako urak. Orduan, guk birgaitze lan hori egin nahi dugu, zangarik gabe, edo enkamisatu edo teknologiarekin 1750 metro linealera arte, eta aurkitzen dugunaren arabera gehiago edo gutxiago hartuko dugu, baina ideia hori da Behobian hastea eta onaino iritsi ahal izatea zanga horiek birgaitzeko lanean, edo kolektoren birgaitze lanean markatu. Zein da erabiliko dugun teknologia? Hodi malgu bat sartzea, hor, material malgu horri erretxina batekin bustitzen da, edo termo gogorgarria, eta material horrek bildu egiten du kolektorea, eta heltzen denean edo gogortzen denean, material hori gogortzen denean, kolektorearen periferia estaltzen du eta kolektore berri bat izango genuke, baina ez dugu zulorik ireki behar. Beraz, hori da gure Txingudiko zerbitzuaren helburua. Aurrekontuan 900.000 euro inguru dira, eta aurre ikuspenen arabera 600.000 euro edo gehiago emango dizkigute. Ze emaitza izango ditugu, uste dugu izango ditugula, alde batetik tratamenduaren inhibizioa murriztea, hau da tratamendua hobetzea, edarraren funtzionamendua hobetzea,
korrosioa ere hobetzea, gure instalazioetan gertatzen den gatzak eragiten duen korrosio hori hobetzea, eta bidasoa ibaiera egiten diren isurketa kontrolgabeak ere kontrolatzea. Bueno, me he quedado ahí, pero bueno, esa era un poco la idea. Hori zen ideia, hori da azaldu dizuedana, hori da hori malgua, eta horixe izango litzake estaldura edo. Merci. Bai, beraz, mi esker, Leire. Orain, Severine de Salgado kartuko du hitza, bera inbertsio ondare eta plangintzako zuzendari ordea da, Euskal Herriko aglomerazio erkidegoko ur, itxasertz eta natura inguruneko zuzendaritza. À vous la parole. Merci. Gracias. Avant de rentrer dans le vif du sujet et de vous présenter les actions concrètes qu'a intégré la CAPB au sein de ce POC-TEFA Uramuga, on souhaitait présenter un petit peu l'identité de cette communauté d'agglomération Pays Basque qu'on appelle la CAPB, qui est une entité qui est relativement jeune, puisqu'elle a été créée en fait en 2017, simplement par la fusion de 10 Nahiko berria da erakundea, 2017an sortu zen, KPB sortu zen 2017an. La CAPB, en quelques chiffres, en fait, 78 udalerri biltzen ditu, Hego Euskal Herrikoak eta Ipar Euskal Herrikoak. On a un territoire qui est relativement en fait Gure ingurunea nahiko dinamikoa da. Puisque on a à la fois en fait des zones qui sont rurales, des zabala heterogeneoa. Et puis daude mendialdeko guneak, landagunekoak, gero badago oso urbanizatua dagoen kostaldea, ez oso turistikoa dena. Beraz, gure lurraldea oso heterogeneoa da, kontraste handiak daude. Eta biztanleriaren premiak ere oso zabalak dira edo anitzak. Euskal Herriko aglomerazio komunitate honen buru Etxegarai da, Etxegarai jauna, Baionako egungo alkatea, eta hor badago etengabeko batzorde iraunkor bat, eta gero batzorde komunitarioak. Transfrontalier, qui explique en fait notre raison d'être ici en fait et qui dynamise en effet cet aspect transfrontalier aujourd'hui. Kompetentziak izan nahi ditu mugaz gaindiko gaietan, beraz hor ekonomia, transizioa, hizkuntza, hainbat gauza sartzen dira, baina batez ere, eta gaur hemen gehiagon batzen gaituena da, kostaldearekin eta baliabide naturalekin loturiko kompetentziak. Eta horiek azpimarratu nahi nituen kompetentzia hauek globalak dira, eta barnean hartzen dituzte ur saneamenduarekin, uren kudeaketarekin, dimentsioekin, ur baliabideen bermeekin, bainatzeko uren, baina baita ere kostaldeen bermearekin. Beraz, esan bezala oso globala da eta uraren ziklo osoa hartzen du barnean. Ondareari dagokionez, lurraldea nahiko zabala da, hor badau edateko ura, urbilketa, 128 bilketa unitate ditugu, gero badira urazpiko baliabideak, eta beste argune batzuk, gehi urtegia. Beraz, potabilizazio unitate hauek lurrazpiko baliabideak dituzte, qui passe par nos 5 unités de production qui sont réparties sur l'ensemble du Pays Basque. Baina, araztu ere egin behar izaten da. D'environ 110 000 mètres cubes, et puis on a 5,6 km de ura erreserbetan gordetzen dugu, eta 5,6 edateko uraren kondukzio edo ditugu nahiko berreak dira, 60 urte baino gutxiago dituzte, eta errendimendua nahiko interesgarria da. Ondarea garrantzitsua da, naiz eta gaztea izan eta oso ondo zainduta dago. Saneamendu
tiboko lan hoietan, soit industriels ou artisanaux, à travers en fait 1912 kilomètres en fait de réseaux. erabilitako ura Des réseaux dits unitaires, arazten dugu, traités dans 117 1.900 kilometro biltzen ditugu, systèmes d'assainissement, dont la capacité eta 117 arazte egitan edo edarretan lan egingo dugu edarroien 110 000 équivalents. kapazitatea oso desberdina da udalerriaren tamainaren arabera. Donc là, on va rentrer dans le vif du sujet en fait du POCTEFA. Quels sont les Segun eta zenbat biztanle dituen udalerri bakoitzak. Alors l'enjeu principal pour nous, c'est POCTEFaren barruan de la qualité des masses d'eau en fait donc transfrontalières, c'est-à-dire la garantie. ur masak bermatu behar ditugu, C'est aussi la reconquête de l'état écologique de notre environnement. bainatzeko urak ere bai, En fait, la eta gure ingurunearen egoera ekologikoa berrezarri behar dugu edo leheneratu behar dugu, itzuli behar dugu bere jatorrira. système d'assainissement et ça c'est Gure saneamendu sistema gehienak subissent des surcharges hydrauliques et donc des déversements directs dans le milieu naturel. gainkarga jasaten dute euri asko dagoenean, eta horrek eragina du ingurune naturalean. Beraz, Qui reçoit à la fois les eaux du quartier de Dancharia, mais aussi ur garbiak murriztu behar ditugu, s'adresser également au quartier eta de Chico, qui est un quartier zaretik datozen avec la commune de Biriatou qui rejoignent cette fameuse urak, adibidez Ainoatik datozenak edo Biriatutik datozenak, de refoulement et sur l'ensemble des réseaux en vue justement en fait de diminuer de façon significative l'ensemble des déversements en milieu naturel d'eau brute non traitée pendant en fait des périodes de pluie. eta deskargari eta euri-urei dagokionean, asko zentratuko gara edateko urari dagokionez, Mais aussi à la fois d'ordre quantitatif. arazo, kalitatearekin arazoak ditugu, baina baita kantitatearekin ere. Kalitateari dagokionez, Intense, on a des pics de ur asko dagoenean, euri asko egiten duenean, terrain, en fait, qui sont très faiblement minéralisés. bakteriak sortzen dira, Donc des problèmes d'ordre quantitatif. ur horiek ez daude mineralizatuta eta nahiko agresiboak izaten dira. On a essuyé en fait une première Baina, bestalde, esan bezala, kantitate arazoak ere baditugu. pour la première fois en 2020. Zenbait sektoretan edateko ura murriztu digute lehenengo aldiz 2022an murrizketak izan ditugu eta noski klima aldaketak eragin ditu. vers, l'intérieur. Aldaketa horien aurrean Plus longue, en fait, des débits d'étiage et ur gazia sartu da lurretan, charge, en fait, de moins en moins importante dans beste arazo batzuk ere sortu dira, quantités qui sont moindres. Alors pour essayer lurrazpiko geruza freatikoak gero eta ahulago daude, eh bien on va eta testu inguru horretan erreakzionatu ahal izateko possibilité d'interconnexion. loturak bilatuko ditugu eta hainbat Donc, konponbide aztertuko ditugu, adibidez, interkonektatzea Euskal Herriko 5 komunitatekin konektatzea, ez? Bal, Carlos Bera, Irun, Zugarramurdi, eta hor konexioak bilatuko ditugu elkarrekin lan egin ahal izateko eta gure baliabideak mobilizatzeko. Et on va essayer d'accroître aussi la production à Cherchebruit en fait Zundaketak egingo ditugu Biriatun, sur le champ captant de Cherchebruit. hainbat indusketa edo zundaketa egingo ditugu, Réaliser des eta interconnexions vers Irun ou vers en fait donc Urdax. beste konexio batzuk ere ezar ditzakegu Urdatxerantz edo Irunerantz. Beraz, Quantitative et qualitative de la ressource en eau, on va développer des interconnexions, diversifier la ressource. gure egoera zaurgarria aintzat hartuta, gure baliabideak dibertsifikatu behar ditugu. Eta hori guztia uramugaren esparruan babesten saiatuko gara. Merci, Beraz, Nilsaren izenean, Josek berriz hartuko du hitza borobiltzeko. Vale. Bueno, pues ya la parte final. ¿Vale? Amaierako zatia, gutxi geratzen zaigu. Los últimos socios son los Azken los voy a agrupar, los cinco, bazkideak de la vertiente cantábrica. taldekatu egingo ditut, Kantauri isurialdeko 5 herriak dira. Herri horiek nazioarteko muga daukate. Beralezaka Baztan, Urdazubi Urdatx eta Luzaide. Vale, estos ayuntamientos Udal horiek
eskumenak dituzte, hirurogeita bost garran urtetik, hau da, herritarrei zerbitzu eman behar diete, eta eman behar diete edateko ura, eta hondakin urak ere tratatu behar dituzte, legeak hala ezarrita. Beraz, noski, hori guztia egiten dute, legeak ezartzen duena egiten dute, eta hau laguntza bat izango da, bultzada txiki bat izango da, eta Nilsarekin lankidetzan arituko dira, ze ekintzak hautatu ditugu bien artean. Zein da helburua? Helburua da egungo azpiegiturei buruzko ezagutza hobetzea eta aurrera egitea kudeaketa digitalean eta eraginkortasunean uraren zikloari buruzko Nafarroako legeak ezarritako ildoei jarraikiz. Aurrekontua guztira, 5 herriak bilduta, 800.000 euro baino pixka bat gehiago dira, eta Federrek emango liguke 52.000 edo hementxe ditugu. Bat, bi, bastan, oso handia da, Urda, Zubirdatz, Luzaide, Balkarlos. Ze ekintza egingo dituzte bost udalerriek? Ekintza horiek oso antzekoak dira, mitzat kontzeptuan. Beraz, lehenengo helburua ordena bat dago. Lehenengo helburua litzateke mapeo digital bat egitzea, mapaketa bat dituzten sarearenak, edateko urak, hondakin urak. Eta batzutan ahazten zaiguna, euri urena. Informazio hori oso baliagarria izango da, bisore digital batzuetan integratzeko, irekiak izango dira, Nafarroako gobernuarenak, eta azkenean guztio gara erabiltzaile, plataforma oso modernoa da, baina oso erabile erraza, eta hor biltzen da informazio erabilgarri guztia. Bigarrenik, azterlan batzuk egingo dira, diagnostikoak, ikusteko sareak nola dauden, bai edateko gurena, bai hondakin urena, eta noski, iesak bilatuko dira, edateko uren kasuan, ur parasitoak ere saiatuko gara antzematen ez, freatikoenak, saneamenduak sartu behar dutenak, eta konexio gaiztoak edo txarrak bilatzen saiatuko gara, beste partida batzuk erabiliko dira birgagaitze lanetarako, sareak birgaitzeko, sektorizazio pixka bat ere egingo da, edateko uren sareak hobetzeko, telekontagailuak ere jarriko dira edateko uren kasuan, eta hori lotuta dago digitalizazioaren lerroarekin, eta gero, iesak erreparatzea. Azkenik, azken bazkidea gu gara, nor gara, eraztagutzen ez gaitu zuen ontzat, Nafarroako gobernuaren entitate instrumental bat gara, saneamenduaren foru legearen ondorio gara, 98ko legearena, eta hondakin uren zuzentaraua argitaratu zenetik, legezko konpromisoak betetzea izan da gure funtzioa. Gure enpresaren helburua da uri bilguen edo ibai bilguen leheneratzea gauzatzea, ibaiak ere birgaitzeko edo regeneratzeko gaitasuna izan dezaten 4 ardatz ditugu gure lanean. Alde batetik, plangintza globala egiten dugu, saneamenduaren plangintza globala, saneamenduaren plan orokor baten bitartez, gero plan hori koordinatzen dugu eta ekintza koordinatzen ditugu, hau da, saneamendu azpiegiturak ere ekitzea, gero, azpiegitura horiek guk operatzen ditugu zuzenean, zuzeneko erregimenaren bitartez, lankidetzazko erregimen bat dugu, legeak ala aitortzen diguna, Nafarroako 132 udalerritan, eta lurralde osoan gaude ezarrita.
gestionamos Horretaz gain, el canon de saneamiento, que es finalista. saneamendu kanonak kudeatzen dugu, ARC finantzatzen du eta mantentzen du plan osoa, eta eranskin gisa, de Residuos de Navarra, que es una entidad que se creó en el año Nafarroako hondakinen partzuergoa ere kudeatzen dugu, 97an sortu zen, eta Iruñerria kenduta beste udalerri guztiei ematen die zerbitzua. Gaur egun biztanleen 98% hartatzen dugu, ze herri iska batzuetara oraindik ez gara iritsi. Eta 195 araztegi biologiko kudeatzen ditugu, bigarren mailako tratamendua dutenak. Vertido bastante exigente. Nahiko isurke eta balio garrantzitsuak manejatzen dituztenak. Ya nuestras actuaciones concretas dentro gure jarduketa zehatzak hemen programaren barruan eta Uramuga proiektuaren barruan 3 izango dira. Vale, entonces la primera lehenengoa gaitasun hidraulikoaren modelizazioa izango da, batez ere zehazki urdatzekoa. Ainoarekin partekatzen du, komunitatearekin, eta hitzarmena beste 10 urtez luzatu da, iaz, luzatu zen. Beraz, ondo aztertu nahi dugu teknikoki ondo kudeatu ahal izateko eta zerbitzua ematen jarraitzeko 10 urte hauetan, ze eremu horretan ez dago biztanle asko, baina bada inguru komertzial oso handia, nik uste Nafarroako handiena, eta gainera, etorkizun, orain aldi eta etorkizun oso oparo bat ditu. Horretaz gain, euri urak eta tratamendu unitarioak ere kudeatu nahi dugu, errege dekretu baten bidez ezarri baitira 2023an, eta gero, Nilsan, bostu delarrietan egingo ditugun ekintzei dagokienez, danak plataforma digital batea sartu nahi ditugu, eta Uramugan ezartzen den gauza guztiak hor sartu nahi ditugu, programa horretan kudeaketa aurreratua egin ahal izateko, saneamenduaren kudeaketa aurreratua. Eta hau da guztia. Eskerrik asko guztioi. Mila esker. Jarraituko dugu aurrera. Hemen geratzen ez. Beraz, goizaren zati hau borobiltzeko mahai inguru bat proposatua zaigu, eta hain zuzen ere mugazgendiko kudeaketak zertan lagundu dezaken galdera pausatzeko ez. Beraz, gonbidatuko ditut onera Biarritzeko auzapeza den eta Euskal Herriko Aglomerazio Elkargoko lehendakari ordea Maider Arostegi, eta baita Emanuel Alzuri ere Euskal Herriko Aglomerazioko Elkargoko edateko uraren, itsasertzaren, kostaldearen, gemapiren eta hirigune naturalaren kontseilari da ordezkaria, eta bidarteko auzapeza ere bai. Leire Zubitur, jada hasi gula gule. Leire Zubiturrek hartuko du berriro hitza Txingudiko zerbitzuakeko gerente gisa, Fernando Mendoza, Nilsako gerentea, eta Maria Garaio Maiztegi, eta azken hau daukagu Europako mugako eskualden elkartearen B-Solution programako aditu juridikoa. Horrez gainera, Frantzia eta Espainiaren arteko mugazgendiko lankidetzan aditua da Maria, eta Sobizerreko zuzendaria ere bai. Beraz, denbora tarte bat hartuko dugu gogoetatzeko. Et je poserai la première question à vous deux. Quelles sont, selon vous, les problématiques que vous rencontrez sur le territoire en matière de gestion de l'eau galdera zuei egingo dizuet. Zuen arabera, actuelle du changement climatique? Donc, à vous la parole. Batez ere aintzat hartuta klima aldaketaren testuingurua. Ez dakit norbaitek erantzun nahi du. Merci de votre invitation.
Les problématiques qu'on rencontre, c'est probablement, j'imagine, d'abord, les problématiques que rencontrent tous les territoires. C'est le sujet de l'approvisionnement et pour ce qui nous concerne, et s'agissant de l'eau potable. Arazo hauek lurralde guztiekin partekatzen ditugu, eta edateko uraren hornidurarekin daude lotuta, baliabide ugari daude. Parte hartu duten pertsonek hitz egin dute baliabide horietaz, baina bai, baditugu hainbat hornidura puntu eta horrek zailtasun bat ekartzen digu, ze behartzen gaitu, fronte askotan egotera, zerbitzua bermatu nahi badugu. Baliabide aniztasun honek, gainera, 137 ura argune biltzen ditu. Hau da, 137 argune, baino emari txikiekin, eta emaria oraindik gehiago murrizten denean, klima aldaketari dagokionez, arazoak areagotu egiten dira. Gure azterlanek erakutsi dute beherakada handia egongo dela baliabidean gure lurraldean, eta egongo ginatekeela beharrezko mailen azpitik biztanleria oso hornitu ahal izateko. Beraz, egungo gure arazo nagusia da, gure eskura dauden palanka horiek guztietan esku hartzea, jakinda, hornidura murriztuta ere, biztanle guztiei zerbitzu eman ahal izango diegula. Zenbakiak, egia da, aglomerazioaren lurraldea oso handia dela, 158 udalerri, 117 depurazio edo araztegi, sare kilometro ugari, sare unitarioak, beraz, arazoak oso handiak dira. Batez ere lotuta daudenak hondakinekin, fosforo hondakinekin eta abarrekin. Isurketa horiek hor daude, horixe helarazten digute arrantzaleek, askotan. Eta Europar erkidegoak esku hartzera behartzen gaitu. Donibanen Lohitzuneko estazioa dagoen lekutik kenduko dugu, berreraiki egin beharko dugu, eta irizpide zorrotzenen arabera berreraikiko dugu. Arrantzaleekin ari gara lanean, ze beraiek dira. Erakusten digutenak ze lotura dagoen baliabidearen murrizketaren eta fosforoaren presentziaren artean. Orain hainbat teknologia lantzen ari gara ingurune naturala zaindu ahal izateko. Noski klima aldaketak eragin handia du. Irtenbide teknikoen artean, iritsi zaigu bat Veoliatik, Frantzian enpresa handietatik, eta helburua da hondakin urak berrerabiltzea. Klima aldaketaren testu inguru honetan ur falta eta gehiegizko ura kudeatu beharko dugu, hondakin uren erabilera beraz irtenbide egokia iruditzen zaigu. Kontuan hartuta, teknologia aurreratuak ditugula. Eta orain pentsatzen ari gara ea komenigarria den Hendaian horrelako teknologia, punta-puntako teknologia ezartzea, edateko ura tratatzeko eta berrerabili ahal izateko. Ez dakit norbaitek galderaren bat duen, altxa eskua eta nik pozik erantzungo dut, ahal badut. Leireekin jarraituko dugu orain. Mugaz gaindiko lankidetzak uraren ziklo eta tratamentuari. Bueno, era askotan lagundu daiteke, ez? Primeramente, yo creo que sí que es importante focalizar cuál es la problemática. Garrantzitsua da lehenik eta behin kudeatzaile bakoitzaren arazoa kokatzea, ze lankideek esan duten bezala, normalean, arazoak, kudeatzaileen arazoak oso antzekoak dira, eta horregatik elkartu gara. Baina,
gure inguruneko baldintzak, udalerri bakoitzaren baldintzak ere desberdinak dira eta eragina dute. Frantziarra aldean gehiago kezkatzen dira horniduragatik, baliabide hidriko hori horren kalitatea eta kantitatea bilatzen dute. Txingudiko zerbitzuaketik esan beharra daukat, guk ez dugula hornidura arazo hori, denbora luzerako dugu hornidura, baina noski bada hor lehortea, badira murrizketak, badira hainbat protokolo ezarri behar ditugunak, egungo klima baldintzak eta datozena kontuan hartuta, hor ziurgabetasuna erabatekoa da, ez dakigu ze baldintza izango ditugun etorkizunean, baina gaur egun ditugun baldintza hidrikoekin, endarterako urtegiarekin, lurrazaleko eta lurrazpiko atzidura horiekin nahikoa izango du denbora nahiko luzerako. Ze Jaizkibeleko lurrazpiko arguneak aspaldi eraiki ziren, eta bizitza segurua da gure bidasoa eskualderako. Etorkizunean, orain ondo mantenduta daude etorkizunean behar ditugunean erabili ahal izateko, baina zein da gure arazoa? Endarako urtegian, bertan dugun ur guztia ekarri ahal izateko, hodi edo lotura bakarra daukago. Irungo etaper arte, eta ikuspegi horretatik oso interesgarria da komunotek egingo duen lana, hau da, baliabideak bilatzea, eta ikustea ea baliabide hidriko horiek partekatu ditzakegun, ze larrialdi kasuan, edo zein luizi dagoela, edo hemen igerbidean gertatu den bezala, gerta daiteke, aurre ikusitako guztiak bertan bera geratzea, horren ondorioz, beraz, larrialdi kasuetarako oso egokia da azterlan horiek hor egotea, lankidetza hori horren egotea, eta emaitzen arabera interesgarria izan daiteke. Beste hitzarmen, lankidetza hitzarmen bat sinatzea larrialdi kasuetarako. Edo zen gauza gertatzen dela ere endaratik ona ekarri ezin denean, beraien gandik ura jaso ahal izatea eta beraiek gugandik ere bai. Baliabide hidrikoak behar dituztenean. Beraz, lankidetza hori oso interesgarria izan daiteke etorkizunera begira. Horretarako badaukagu dagoeneko sinatuta hitzarmen bat bertako saneamendu kudeaketarako, horrela ura, bertako hondakin urak ebakatu eta kudeatu ahal izateko. Egia da, honek, etekinak ekartzen dituela batez ere Frantziako aldeanan, beste bukatelako hainbeste azpiegiturarik. Ongi datorki beraz iparraldean, baina baita Txingudiko zerbitzuei ere ongi datorkigu hori horrela izatea. Izan ere, egungo azpiegitura horiek momentuz gaindimentsionatuta daude, eta horrek, egoera honek irtenbide ekonomiko bat ekartzen digu eta lagundu egiten digu gure instalazioak mantentzen eta instalazio azpiegitura horiek etengabe berritzen. Horrez gain, abiarazitako lankidetza hori onuragarria izan da ibilbide honetan guztian, eta ikusten ditugu, ekarpen positiboak egiten dituela gure lankidetza horrek, bai iparraldean, bai guretzat eta behar bada, etorkizunean Nafarroa ere onuradunetako bat izan daiteke, bertako udalerri batean daukagulako enbaltze hori. Beraz, hor ikusten dugu, hiru lurralden artean gaude. Galdera, ari gara uraz eta mugaz gaindiko lankidetzaz, aditua zara horretan, ¿cuáles son las dificultades más importantes que se encuentran? Zeintzuk dira zailtasun nagusienak mugazgendiko lankidetzako proiektuak aurrera eramaterakoan. Kasu bakoitzak errealitate ezberdina dauka. Hala ere, orokorrean uste dut behin akordio bat lortzen denean, hala nola, hemen aipatutako proiektu horiek, nik zorionez proiekturietako askotan parte hartu dut, eta ikusi dut akordio bat iristen denerako dagoeneko arazo komunak identifikatu direla, eta guztientzat asebetegarri den konponbide bat ere aurkitu dela.
Arazoak lankidetza hauetan zein izan ohi dira? Ba, normalean izaera kulturalekoak. Horrekin esan nahi dut, esfera publikoan lan egiten dugula, zerbitzu publikoak kudeatzen ditugu, udalak dauzkagu gurean. Egia da, arloan egiten lankidetzak garatu dituela gure harreman horiek, eta oso ohikoa edo normala iruditzen zaigu, lurralde batean ur hornidura arazoak badaude, ondoko auzoak hori konpontzen saiatzea. Sinergiak ezartzen ditugu, gure baliabidei dagokienez, baita gure ekipamentuari dagokionez ere, daukagun ekipamentu horrek mugaren bi aldeetako herritarrei zerbitzu eskaini ahal izateko, baina hala eta guztiz ere oraindik askori kosta egiten zaie ulertzea edo ikustea akordio bat egin daitekeela iparraldean edo Frantziako aldean dagoen ekipamentu batekin ni Nafarroan nagoenean. Gauza horiek hainbatean gaindituta daude, baina askori gaur-gaurkoz kosta egiten zaie ikuspegi berri hori barne hartzean. Iruditzen zait hori dela daukagun arazo nagusietako bat, baina zorionez mugan daukagun esperientziak bai ur arloan, bai beste arlo batzuetan ere, bideratzen du gaur-gaurkoz bai arduradun politikoek, bai arduradun teknikoek ere, konponbideak bilatzea mugaz gaindi arazo jakin baten inguruan, izan ura edo izan uraren hornidura esate baterako. Fernando Mendozari, ¿cómo podemos trabajar juntos, coordinarnos, implementar una... Nola lan egin dezakegu elkarrekin, nola kudeatu elkarrekin dauzkagun baliabide horieko oso galdera ona, baina zaila erantzuteko. Zaila da erantzuna ematea. Nik gogoan hartu dut aipatu duzun hori, iruditzen zait elkarrekin lanean jardutea, bat egitea, zaila dela baita herrialde berean, komunitate berean gaudenean ere. Eta ikusten dugu gure kasuan, elkarguak eman digula honen arazoa, izan ere Nafarroan, bertan eskualde ezberdinak daude, eta herri ezberdinak daude, baina sarritan, ingurune bereko auzokideek arazoak izan ohi dituzte lankidetzan jarduteko auzoek berek, eta nilsari dagokionez, eta bereziki gure funtzio hauetan, gu saiatzen ari gara, arazo konplexu hauei erantzuna ematen. Behar bada eskualden mailan ez dago erantzunik, saneamenduari dagokionez, dauden ezaugarri teknikoak direnak direlako, edota emaitzak ez ditugulako gure udalerrian bertan jasotzen behar bada onuradun zuzena beste udalerri bat izan daiteke. Izan ere, sarritan gertatzen da, kutsatutako ur hori behin kontsumitu eta kutsatutakoan batzutan beste arro batzuetara bideratzen da. Eta beraz, iruditzen zaigu gure lankidetza horretan Nafarroan esperientzia luzea izan dugula, horretarako udalerri biltzeak dauzkagu, mankomunitateak dauzkagu, eta baita Nafarroako gobernuak egiten duen esku hartzea bera ere. Eta horretarako enpresa publikoak erabilio izan ditu gobernuak zeregin horiek hartzeko, baina hain espezifikoa den lurralde honetan non badakigun transnazionala dela, mugakoa dela, egindako ibilbidea luzea izan da, asko egin dugu dagoeneko, baina halaber, arazo edo zailtasun nagusietako bat, gobernantza bera izan da, administrazio maila berak topatzea izan da, eta oraindik ere badakigu auzokoekin lankidetzan jardutea ere zaila dela. Horretan pauso bat aurrerago egin nahi dugu, eta gure araudiak konparatu nahi ditugu, gobernantza mailak konparatu nahi ditugu, loturak non dauden ikusi ahal izateko eta elkarlanean aurrera goion ahal izateko.
Ilusio handiz ekin diogu proiektu honi, eta ilusio handiz barkatu ekingo diogu lerro horri ere, badakigulako onuragarria izango dela, bai gure herritarrentzat, bai gure ingurunearentzat eta gure ur arroentzat ere. Horrez gain esan, Nafarroatik ere indargunean jarri nahi dugula euri uretan. Euri uren gaia aspaldian sarritan entzun dugu, baina zaildu egiten du gure lana, gure araztegien jarduna, izan ere, gaurko egunaren modukoetan, segurenek gure araztegietan euri ur gehiegi sartzen da, edota gehiago sartzen da, beste egunekin parekatzen badugu, eta horri irtenbide bat topatu behar zaio. Seguruenik hori tratatu beharko da engraje sostenible deitzen digun sistemak erabiliz, edota infrastruktura berdean erabiliz, in situ tratamentua eskaini beharko zaiolako euri ur hori kasu batzuetan eraginkortasuna irabaziz horrela, eta etorkizuneko erronka hoiei erantzunez. Bada, ezinbestekoa den beste aspektu bat ere, izan ere udalerriekin lankidetzan jarraitu behar dugu. Gure kasuan eskumena udalak dauka, eta beraz, badakigu hirigunean sartzen den guztia udalaren eskumena dela, ez badu behintzat mankomunitateak berak bere gainartzen eskumen hori. Beraz, udalak zuzenean implikatuta egon behar dute, eta gainera kontuan izanik herritarrengan hurbilen haiek daudela ezinbestekoa da haiekin lankidetzan jardutea. Eta azken aspektua digitalizazioarena da, eta honekin amaituko dut. Uste dut asko hitz egin dela honetaz. Irizpide teknikoak izate oso ongi dago, teknikariok badakigu zein diren arazoak, baina orain datuen kudeaketan zorroztu behar dugu, eta gure irizpide onak ezarri behar dugu, eta hor datuaren kudeaketa ona egin behar da. Hori zaila da. Zaila da herrialde bakar batean. Kontuan hartzen badugu orain, bi herrialde dauzkagula eta eskualde ezberdinak dauzkagula, hori erronka nagusietako bat izango da proiektu honetan. Eta beraz, gure uraren sektorearen kudeak eta digital hori erdigunean jarri beharreko gaia izan beharko da. Datuak ondo kudeatu ahal izateko. Mila esker. Inork galderarik badu? Venga. Itzuli, bai. Saiatuko naiz. Bestela itzultzaileek entzuten baldin badian itzultzaileek. Ulertu dut Miarritzeko alkatesak aipatu duela ur potablearen berrerabileran sakontzen ari direla edo aztertzen ari direla, eta iruditzen zait oso gai interesgarria dela, Leirek ere aipatu delako gu Bidasoa baiaran ziurrenik, ez dugu kezka, epe laburreko kezka bat, baina bai uraren kudeak eta ikuspegitik iruditzen zait oso garrantzizkoa izan daiteken gai bat badela, guk ur potable guztia erabiltzen duguna ur potablea da, baina ur potable horrek erabilera ezberdinak dituenez, gustatuko litzaidake igual sakontzea pixkat edo zertan diren azterketa horiek, halko balitz behintzat, eta ia daturik fidagarririk jakiteko nola kudeatu daiteken guk ditugun, orain arte ditugun infrastrukturekin edo, nola kudeatu daiteken eraldaketan non iturritik ateratzen zaigun ur hori ondoren erabili daitezken etxeko edo enpresetako beste erabilera batzuta. Mila esker. D'approfondir un peu sur la possibilité que vous avez parlé sur Handaï. Comment? Il demande... Baina badauka mikrofono, Era sobre el Riut. Sur Handaï, sur la possibilité de la possibilité. Hendaian edateko ura nola kudeatu dezakegun.
parce que c'est lui qui est responsable de l'eau potable. Emango diogu Emanuel Azuriri hitza bera baita horren arduraduna, baina horren irten bidea, forum batean aipatu zen. Parisen izan zen, Suez izeneko elkarte batek egindako ekintza bat, eta bertan teknologia lantzen zen. Bada teknologia bat tratatutako ura, erabilitako ura berriz ere edangarri egiteko. Eta hor tratamentu ezberdinak egin daitezke ur hori berriro potabilizatu ahal izateko. Momentu honetan instalazio bat daukate probak egin ahal izateko. Eta badira, beste instalazio batzuk ere Israelen gaur-gaurko funtzionamentuan daudenak. Ez dakit inorko osatu nahi duen, behar bada Emanuelek osatuko dunik esandakoa. Bai, edateko uraren berrerabilerari dagokionez, edo uraren berrerabilerari dagokionez, badakigu aldatzen ari direla joera horiek. Ez da guri gustatuko litzizuken abiadan mugitzen, eta badakigu, orain egiten eta birgaitzen eta edatzen ari garela, bidarteko araztegi hori. 40.000 herritarrei ematen die zerbitzua, baina oraindik egindako aldaketa horiek ez dute ondo tratatu ur hori. Badakigu ur hori erabiltzen dela, esateaterako ondoan daukagun estadio hori ureztatzeko, baina ezin dugu arautegien arabera hori horrela egin. Momentu honetan, estadioaren arduradunek ere ez dakite nola lagundu edo zei gomendio eman ur hori berrerabili ahal izateko. Oraindik ere, ur hori potabilizatzeko bideak hor daude, teknikak hor daude, baina erantzun eman beharko diogu alderdi ezberdinetik. Bidarteko kasua berriro hartu da, tartatutako ur hori erabili daiteke ura estadioa ureztatzeko, baina kasu horretan zati txiki bat baina ez du erabiltzen. Estazioaren ur zati txiki bat baina ez da erabiltzen. Eta beraz, galdu egiten da ur zatirik edo ur kopururik handiena. Eta etorkizun batean ur hori edateko berrerabili nahi bada, ikerketak gehiago beharko dugu, inbertsio handiagoak egin beharko ditugu, eta araudiak aldatu beharko ditugu. Asko falta zaigu oraindik horraino iristeko. Oso luzea izango da, oraindik ere tratamentu horren emaitzak lortzeko 10 urte beharko ditugu. Horrez gain badakigu araztegi horiek oso zailak direla, eta enpresa hauek sistema bat antolatu dute finantzazio publiko-pribatua erabiliz egoera hobetu ahal izateko. Berein proiektua momentu honetan fase pilotu batean dago, baina interesik izango bazen dute gerturatu gugana, eta aztertuko ditugu zein irten bide bilatu zaion arazo honi, bai Europan, bai munduko gainerako herrialdeetan ere. Horrez gain, eta osatzearren, esan, berrerabilera da etorkizunen izango dugun erronka nagusietako bat. Mediterraneo osoan esate baterako. Hor batetik desalinizazioa daukagu, gatzak kentzea, bestetik berrerabilera ere ikusten ari gara Murtzian, Valentzian eta abar, eta hor batez ere nekazaritzan berrerabiltzen da ur hori. Izan ere, batetik araudiak ere bat egin behar du, eta han badago, oraintxe garatzen ari dira araudi bat, eta esan dezakegu dagoeneko, bai estatu mailan, bai Europa mailan ere hor badagoela legedi bat, baina definitu egin behar dela kasuan kasu, eta horren arabera, erabakiko dela, gure araztegietatik ateratako ur hori beste erabilera batzutara bideratzen den, edota tratatu egin daiteken, edota tratamentu horrek balio edo koste ekonomiko ondituko ote duen edo ez. Gure lurraldean, eta baita Nafarroan, baita Nafarroako lurreik lehorrenean ere, oraindik ez gaude prest horretarako, ez gaude prest ur hori berrerabiltzeko. Murtzian ordaintzeko prest daude. Izan ere hori da daukaten ur baliabide bakarra. Baina hemen kostu horiek asumitzeko arazoak dauzkagu. Hor Murtzian esate baterako kosta handiak dauzkate eta aurre egiten diegute, baina ohiko ureztaketarako koste horiek badakigu, handitu egingo direla, aldatu egingo direla, eta hemen erronka nagusietako bat da
ikustea, bueno, nola ur emari handia dagoen lurraldeetan, nola hasten garen pausoak ematen berrerabila horretan izan kale garbiketetarako edota beste erabilietarako. Gai hoietan, bueno, oraingoz interesa badago, baina auzi ekonomikoari erantzun behar zaio. Beste galderari. Ez. Gracias. Mila esker, etortzeagatik, eta orain atxeden txiki bat hartzeko aukera duzu eta gero bisita bat. Hemos sido puntuales, además.